hil ondoren egin behar dan, gorpuarekin egin behar dan hori, legeztatuta dagoen, nik uste erakundei eskatu bartzaiela, beste arreta bat, hor gertatzen dan, narakin. Nere ustean, zertarako behar da, nahi ez du nentzako, zertarako, 5.000, 6.000 euro ordaintzen, nik uste, nahi dunak, ondo iritu zait. Baina, derrigorrezkoa izatea, 4.000, 5.000, 6.000 euro gastatzea, iritu zait, lotxagabekeri bat, zatik, udalak dauke kompetentzia. Udalak, nik uste, legeztatu beharko luke, eskatu, kontrolatu beharko luke, tanatorioak eskaintza sinpleenare egitea. Sinpleena zer dan? Hiltzetik, hil, zati behar da kaja bat, hilkutxa bat. Legean sartuta dago, baina Eusko Jaurlaritzak baimenduta dago hori aldatzeko. Nik uste sudario baten, maindire baten, ez dakit nola, pertsona asko, ez dute hilkutxa bat, ez dute hori nahi, ez dute ez dakit zenbat anatopraxia eta ez dakit zenbat zerbitzu egiten dituztenak, eta nik uste legeztatu beharko lutekela udalak, tanatorioek indarrean eduki beharko lutekela eskaintza bat, 500, 600 euroko eskaintza bat kompleto egiteko prozesua. Eta hortik kezkatzen hau, zatik ikusten dut, azken fase hori dala fase komertzial bat, eta ez nago eroso, ez nago, azarre nago, hori egiten dala ikustarekin.